Sanferminetako xuria eta gorria bezala, jendartea bera ere kontrastea handikoa da. Gaur uztailaren 8an, batzuk bestaz daude, tragoka, tabertze batzuk berriz, jendea gogoratzen, memoria egiten. 1968an hemen Sanferminetan, jazarpen polizial handia egon zen, hildakoak, egon ziren zaurituak ere bai, eta gaur, hain zuzen ere, urtero bezala, haien omenez egiten da ekitaldi bat, hain zuzen ere, German Rodriguezen omenez eta 1968ko zauritu guzti horien omenez, eta gu ere, ba, bertan egonen gara. Gaur 44 urte egiten dira. Ba, Sanferminak 1968an egon ziren gertakizun, ba, jazarpen polizial horren 44 urteak eta horretarako, ba, hitz batzuk horren inguruan egiteko oroitzeko zer gertatu zen. Ba, hain zuzen ere, Presen Zubillaga auzarekin izateko zortea izan dugu. Egunon. Egunon. Milesker, konbidatzeagatik. Milesker gurean egoteagatik. Bueno, motz-motzean Presen, zer gertatu zen egun horretan, ba, gertakizun horiek ezagutzen ez duten pertsonentzako, laburrean, ze gertatu zen? Ba, lehenengo pizka bat testo ingurua aipatuko dut. Garai horretan, hau da, 1978an, ba, transizioan bete-betean ginen, eta, ba, bueno, oro har estatu mailan, baino bereziki Nafarroan, bai, fabrika eremuetan eta bai beste eremu sozialetan, ba, mobilizazio indartsuak zeuden, aldarrikapen ugari zeuden, eremu askotakoak, eremu askotakoak. Eta orduan, ba, besteak beste, erabakitzeko eskubidea, edo, bueno, Nafarroa, erkidegoarekin batera, autonomiako estatutuan sortzeko aldarrikapena indartsua zegoen. Orduan, oso momentu, ba, mobilizazio soziala oso aktibatua zegoen, eta, bueno, ez ezagun aztu, ba, hori, urte horretan, ba, konstituzioa osatzen ari zela, amnistiaren legea hor zegoen, eta, ba, bueno, azken urte hauetan, bueno, 1976an Gasteizko gertaera lasgarriak eman ziren, berez, ba, bueno, hemen tensio soziala handia zegoen. Eta nolabait, gobernuak bere transizioa eredu garri hori, ba, aurrera eramateko, ba, bueno, ba, antolatuzun, nolabait, estatuko ekintza bat bezala, baloratzen dugu, izan zela gertaera horiek. Gertaera horiek eman ziren jaian bete-betean, hain zuten ere, pentsa, zezen plazan, eta aitzakia, ba, amnistiaren aldeko manifa, pankarta bat ateratzeak, eta, bueno, ba, itzalako zonaldea, ba, protesta batzuk egin zituen, ba, bueno, liskara txiki batzuk suertatu ziren, baina ja lehendik, kanpotik, prestatuta etorri ziren poliziak, konpainiak sartu ziren zazen plazara. Gogotsu zeuden, ez? Bai, ez ja dena presteuden. Eta, bueno, baita ere, ba, aurreko hilabetetan baita ere, ba, ba, egon ziren, ba, kaleko liskarra asko. Normala zen Presen Sanfermietan istiluak egotea, oraindik ere egoten dire, garai hoietan latzago pentsatzen dut, ez? Bai, bueno, bai, claro, eske momentu horretan zeuden aldarrikapenak, hau da, amnistia eta Nafarra Euskadi da eta gero eremu sozialan, ba, konbenioak eta hori guztia, ba, indar, eske hemen movimentu, langileen movimentua oso indartsua zegoen, sindikatuak indartsuak, auzo taldeak oso indartsuak, beste movida sozialak baita ere, feminismoa baita ere ja aktibatua zegoen, momentu horretan baita ere bazegoen momentu, bai, lortua ja, de eredua sare publikoan hasteko udalikastoa ezautzen den bezala, eta ni horko sortzaileetako bat naiz gainera, hor ja abian zeudenez, eta orduan oso momentu politikoa indartsua zen. Orduan, claro, hemen nolabait eskarmentu bat eman nahi zen Nafarroan. Hori zalantzarik gabe. Hau da, planifikatua,
eta eskarmentu bat emateko izan zen ekintza hori. Nolabait ere presne erran daiteke, bilatu zutela, erraten den bezala, un txibo espiatorio, ez? Zerbait ekintzaren bat, egurra sartzeko. Hoxe da, osea, pankarta horren arrazoia ematea, osea, ez du inolako zentzurik. Eta gero gainera, nola sartu ziren. Zeren, bueno, sartu ziren, ke potekin, baino baita ere, armekin, eta zezen plazan bertan, egon ziren balazko zauriak. Bertako botekinatik, amaika zaurituak, balatik amaika zauritu egon ziren plazan, egon ziren plaza bertan. Pentsatzu, 20.000 pertsona zeuden toki batean sartu zirela horrela. Orduan, amaika zaurituak, zezen plazako botikilatik, amarnaka zaurituak, eta gero, ondorengo liskarretatik, Iruñeko osasun zentrutatik, ospitaletik, 300 pertsonatik gora pasatu zirela aipatzen dute datuak. Eta ematen dituan datuak ez dira, osea, nolabait, erabat kontrastatuak eta erabat baieztatuak dira. Haiek momentuan ze aldarrikatu zuten presen, hor sortu zirela, atera zutela pankarta ilegal hori, ez, eta beraz behar zela hori reprimitu, eta oso ongi egin zela, ez, pixket Melillan gertatu den diskursua, ez, egin zutela behar den lan. Ezke liskarra bat egon zen, orduan, karo, liskarra horri aurre egiteko, pues beharrezkoa zen bere intervenzioa, eta, klaro, ondorengo istiluak, erantzunaren ondorioa izan ziren. Orduan, beti, biztanleria izan zuen akatsa eta biztanleriari leporatu nahi zioten gertaerak. Berez adibidez, hori, German ezen plazan zarbitoa izan. German hil zuten hemen, pixka bat, gaur egun enzierroren monumentua dagoen tokian, hor bi kotxe artean, erori zen, berabat, hiltzeko zorian, German. Presen, garaio horreteko polizia horiek grisak ziren? Grisak deitzen dira? Bai, horrendik grisak ziren. Nik ez ditut ezagutu, entzun dut polizia, bereziki gogorra zela. Ezagik, karo, guri pixket impresionatzen digu ez, harritzen digu, balekin, hau da, suzko armekin ibiltzen ziren kalea. Eta Nafarroako komisario nagusia, zezen, badaude irudiak, osea, guk oso argazki erakusketa zoragarria dugu, non ez ditugu, ez dide armatutako argazkiak, baizik eguneko pertsonek eta egunkariek atera zituzten argazkiak. Orduan hor ikusten da adibidez, komisario Rubio deitzen, izenekoa, pistolarekin apuntatzen, jendeari apuntatzen. Orduan oso irudi gordinak daude, oso irudi gordinak. Eta inork ezin du uko egin, hor kriston sarraskia eta kriston erasoa egin zela Iruña osoaren kontra. Eta Nafarro osoaren kontra, zeren bere helburua zen, nolabait, hemengo protesta giroa edo protesta grina itzali eta eskarmentu bat eman. Karo, eta 300 zauritu egon ziren hildako bat, baina izaten altziren askoz gehiago. Bai, hor, zezen plazak zuen egoerarekin, edo zen gauza, eta gero, ez dezagun ahaztu, handik hiru egunetara, Donostian, Manifabaltea, Joseba Barandiaran baita ere, balaz hil zutela. Manifabaten ondoren edo Manifabatean zehar. Bai, oso giro bortitza zegoen, eta hori izan zen, hori, ezen izan, ja, diktadura bete-betean, hori transizioan, hori 78an eman zen. Presen, ez dakit momentuan instituzioetatik eta ze erantzun eman zuten, entzuna du txosten batean esan zela, German etzela hil poliziaren bala batekin, momentuan alakoak errantzituztela. Bai, baina hori erabat, ukatu, ondiren azterketak, eta, momentu, esan behar dut baita ere, lehenengo momentutik, nola baita, eraso honi aurre egiteko, bi talde garrantzitsu egon ziren, bat, Germanen alderdiaren burkideak, LKI zen alderdiak, German LKI-koa zen, Liga Komunista Iraultzailea, eta gero baita ere Iruñeko peinak. Iruñeko peinak
Iruñeko peinek urrengo egunean jasi ziren txosten bat osatzen, testigantzekin, lekuko informazioekin, eta hor dena baiestatu zen, bueno, erasoa, zen olako erasoa egon zen, irudiak hor ziuren, materiala asko jaso zen, zezen plazatik, eta Iruñeko karriketatik, hemendik adibidez. Orduan, garbi dago, a ber, igual gaiak aurreatzen ditut, baino German hil zuen bala poliziaren munizikoa zen. Ez zen beste munizio mota bat, poliziena. Ez dute jakin nahi izan, nork bota zuen bala hori, edo... Presen, orain justo hasiko da omenaldia utziko zaitugu, bakarrik azkeneko galderatxo bat, zergatik 2022an oroitu behar dugu 78ko ba, ekintza hauek, gertakizun hauek. Bai, begira, egia gure lanari esker, San Fermin 78 gogoan herri ekimenak etengabe 44 urte hauetan gaiari eman dion jarraipenarengatik, ikustut erabat berreskuratua dago, baina justizia ez dago berreskuratua. Hemen ez da justiziariko, hemen impunitatea dago. Orduan, guk momentu honetan Argentinan dugu irekita sumario bat, han areaino joan behar izan dugu beste estatuko biktimenekin batera, adibidez Gasteizkoak, Amnistiaren aldeko astekoak, Madrileko eta Kataluniako eta Galiziako beste kasuetatik, ez? Transizioan gertatutako erailketakin, eta justizia ez dugu lortu. Eta hori da, orain arte irikitzen saiatu garen kausak itxi digute, baina horri gogor jarraitu behar diogu. Eta ez dugu amore eman behar. Eta gainera uste dugulako, garai hartako, oza, gertaera horiek, giza eskubidearen urraketak ikaragarri izan zen, eta gaur egin, egun, Melillan, adibidez, ematen adiren astakeriak, multzo berberako erasoak dira. Impunitatea. Impunitatea. Hau da, Estatu Espainolak duen ezaugarrietariko bat da impunitatea. Ez da gelditzen, vamos, Europa osoan behintzat esan dezaket, ez da herrialde bat, edo Italia, edo Alemania, edo Frantzia, horrelako kasuak, giza eskubidearen urraketa diren kasu hauek, argitu gabe, judizialki argitu gabe, utzi dituena. Hemen oraindik dagoen egoera da impunitatearen. Erraten duten bezala, 2012 arte egon dire tortura kasuak Euskal Herrian ez, oraiaren izen oroitzen ere Gladys del Estal, 79an hil zutela, kasu pila bat, presen, ari zarete ematen pausuak hemen ere, 40. urte hurrenean egintzen monumentu hau, eta hemen urtero bezala memoria berreskuratzen, ea justiziare berreskuratzen den. Mil esker, presen. Hale, zuei, mil esker, nahi duzuen arte. Frankismoaren krimenak salatzen dituen plataforma zeakoa eta kereia Argentina sartua daudena beste txalo bat. Eta bere benetan eskertu behar diogu baita ere Astigarragatik etorritako Joseba Barandegaren familikoei.
eta bukatzeko Argentinatik bertatik etorri da Buenos Airesen Kereira Argentina izenekoa bultzatzen duen abokatuen taldearen koordinatzailea Julieta Baldarini. Ekitaldi honetan, zuen guzio, hobeki ikusteko eta entzuteko, ba, eszenatoki bat jartzea erabaki genuen, eta hartarako baimena eskatu genion udalari. Udalaren erantzuna, alata guztiz, erabat lotxagarria izan da, eta eszenatoki hori jartzeko, hau ezen dira jarri dituen baldintza. Estas han sido las condiciones que nos... ...tantenes, ikusi dezakezuenez, hau ez da rock, kontzertu, erraldoi bat, akto politiko bat baizi, eta Udala jarritako oztopo guzi haiek ulertzen dugu gu eskubide demokratikoen kontrako erasoa direla besterik ez. Eta horregatik salatzen dugu hementxe udala jarritako oztopo guzi hoien. Y queremos de paso también expresar nuestra solidaridad con todas las peñas sanfermineras a las que les han sido negadas gran parte de sus actuaciones. Con el colectivo Herri Sanfermiña, que también tenía programadas muchísimas actuaciones y han sido suspendidas, así como con otros colectivos a los cuales este ayuntamiento les ha negado la posibilidad de reforzar el carácter popular de los sanfermines y convertirlo en un circo dependiente de su sacrosanta voluntad. Eta gureari eutxiko diogu, eta horrein arte, azken 44 urtetan egin dugun bezala, ekitaldi politiko, hau, eginen dugu. Prebio hau pasata, ekitaldiari emango diogu hasiera. Hasieran, aurrezku bat, eskainiko diogu Germani. Eskainiak, larriki zaurituak, poliziak, erasotuak, izan zirena eta gurekin daude soinua aportatzen. Eta hemen gaude, salatzeko
mila bederatzeiun da irunogeita mazortziko Sanferminetan poliziak egineko eraso bortitz, indiskriminatua eta kriminala salatzeko, hortarako etorri gara honera. Y hemos venido también para poner nombres y apellidos a lo que ocurrió en aquellos Sanfermines. Y estos nombres, Miguel Ruño, el comandante de la policía, Fernando Ávila, el gobernador civil, Ignacio Llano, y por encima de todos, el que fue el responsable político principal de aquel crimen de Estado, Rodolfo Martín Villa. Etorri gara honera justizia eskatzera. Etorri gara honera, ba, 44 urte hauetan oinarria izan den Estatu Espainolean impunitatearen erregimena. Hori salatze nahi dugu. Eta horreintze jarraian, ba, bertsoak eskeniko dizkizuegu. Bertso berezia. Lehen esan dut, txistularia izan dugula Mikel Legorburu, Gipuzkoatik etorria. Mikel Legorburu vino en Herrio San Fermines a disfrutar de la fiesta. Azken urteotan, txistulari, txalo beroak, Mikel Etxar. Gertatu zen, estatu krimena salatzera. Eta bueltan, abioian, Mikelen ondoan, geudela, konturatu ginen, Mikel buruan zerbaiti bueltaka zebilela. Eta zerbait hori izan ziren bertso polit batzu. Orain, kantatuko dituena. Azpi zortziko San Fermin, gogorraiek oroitzean, maltzur anker ikarada daukabana bihotzean. Zazpi zortziko San Fermin, gogorraiek oroitzean, maltzur anker ikarada daukaguna bihotzean. Bai zer manta, bai Joseba, nere baitan dauzkabanak. Zauritutako danak, eragiten dizkidate burua eta barrenak, bitez betiko lagunak. Bai zer manta, bai Joseba, ta zauritutako denak, gure baitan dauzkagunak, eragiten dizkigute burua eta barrenak, bitez betiko lagunak. Entzun ondoren, manifestua irakurriko dugu. Ahora procederemos a leer un manifiesto que hemos elaborado conjuntamente entre la Federación de Peñas y San Fermín 78 Gogobar. Para leerlo, tenemos con nosotros a Marta Aparicio, en representación de la Federación de Peñas, y a Menchu Velasco, en representación de nuestro grupo, APARI. Eta haize kolpean biei hauskaitzen dieten ibasak
denak gure areginean hilko segitzen dugu. Zergatik jarraitzen dugu urtez urte Zalman Rodriguezen oroimeneko hilarri honen ondoan? Eraso hura pairatu zutenekin identifikaturik sentitzen garelako. Jendarte erasoaren sentimendu kolektiboa dugulako. Orainari iraganaren ikuspuntutik esan aia bilatzen saiatzen garelako. Eta batez ere ez dugulako egiarekin bakarrik gelditu nahi. Aitzitik irmoki uste dugulako gure memoria justiziari gabe zerbait osatu gabea dela. Gure memoriak ezinbestean justizia eskatzen baitu. 1978ko uztailaren 8an pairatu genuen erasoa giza eskubideen aurkako urraketa orokortu eta sistematikoen partera zapalkuntza eta indarkeria instituzionaleko egoera bat mantentzearen parte. Horregatik, onartezintzat jotzen ditugu estatuaren migrazio politika kriminala. Besteak beste, Melillako mugan horren emaitza odoltsu eta izugarria eragin dituztenak. Eta gure elkartasuna erarazi nahi diegu. Beste bidegabekerien artean horiek ere jasaten ari diren pertsona guztiei. Ez dira hilak, eraitak dira. Frankismoaren eta transizioaren krimenak salatzen ditugu eta aurre egiten diogu. Eta galdatzen ditugu neurri politiko eta juridikoak esartzea. Zauri mingarri hauek modu demokratikoan itxiko dutez dituztena. Berriro gertatuko ez direla bermatu. Urtea unik dira gaik ere, auzitegietako ateak erabakitxiltzen segitzen dute krimen horietatiko. Justizia eskakizunerako. Impunitatea da Estatu Espainiarreko sistema politikoa zitandu eta ustetzen duten gaitzandienetako bat. Ziurrenik, heldu den Jamaikan, Espainiako Kongresuan onetsiko dute memoria demokratikoaren lege berria. Eta gaurko egunean duen idazketarekin errefusatu baino ez dezakeko egin. Zenbait, eremutan, hobekuntza partzeak agertzen baditu ere, gure eskakizunek hots mugari gabeko egia. Justizia nireki erdiesteak eta biktimendako ordain osoak, errekonozitu gabe segitzen dute. Martin Villaren eta Estatu Krimenaren erantzule guztien auzipetze eta epaitzeak ez dute tokirik lege honetan. Horregatik, gure politikariei deiera egiten diegu arribetu ez ezaten lege hau beste aukera galdua bihurtzea. Europako Parlamentura berriki egin dugun bidaian salatu dugu ezen joan den jendean Europako izandako diktadura guztietatik Alemania, Italia, Portugal, Grezia, Estatu Espainiarra dela bakarra nonfrankismoak hamarkadatan gizateriaren aurka gauzatutako krimenek zigor gabe jarraitzen duten. Horregatik, gure aleginak gaurkotasuna du eta elkartasuna eta mobilizazioa erranai du. Ukatutako giza eskubide guztien defentsan. Gure memoria komuna arekin dakarten eskakizunekin da daukaguna. Horri eske, elkartzen gara eta gure atxekabea eta gure mutilikeria azaleratzen ahal ditugu. Horregatik, guztiagatik gaude hemen, eta hemen egonen gara, egia, justizia, ordaina, eta berriro ez, gertatzeko bermea, erkietxe arte. Germán, Joseba, gogoan zaituztegu, berriak ez du barkatuko. Joseba, gogoan zaituztegu, herria ez du barkatuko, herria ez du barkatuko, herria ez du barkatuko. Policía, asesina.
baina batez ere maitia. Yeah.
Sabino Kuadrarekin gaude, gaurko ekitaldian, bueno, gidaria edo gidarietako bat. Sabino, gaztetxoentzako mezu bat, zergatik oroitarazi behar da 2022an Germán, Joseba eta gertatutakoak? Bueno, guk uste dugu harreman zuzena duela 1978ko San Fermentan gertatu dena gaurko egoera askorekin. Polizia jaunta jabe segitzen du gaur egun, eta bueno, leku askotan grebetan ikusten dugu gazteek antolatutako ekintzetan berdin gobernuek onartzen duten legeekin, lei mordaza eta hola, eta impunitate hori gaur egungoa eta garai hartakoa nik uste dut bide berberatik doazela, eta horren kontra jo borrokatu behar dugula, ezta? Borroka guztiak batuz, atzokoa eta gaurkoa, horma berberaren kontra jotzeko. Sabino, ez dakit justiziaren alde pausoren bat eman den, impunitatearen aurka, azkeneko memoria demokratikoaren legearekin, hemen aipatu da agian eskas geratu dela, aukera bat galdu dela, ez dakit zure iritzia motzean, Sabino. Bueno, justiziaren aldetik nik uste dut ez dela eskaz geratu. Justiziaren aldetik nik uste dut hori dela utxunek nabarmenena lege horretan. Arrazoia simplea da, epaitegiko ateak segitzen dute itxita, guziak, talde memorialistak planteatzen duten exigentziekin. Hori izan da konstante bat orain arte, eta lege horrekin, tamales, ate guzi horiek segitzen dute itxita izaten. Mil esker honi, Sabino, eta ongi segi bestetan. Esker mila zuei. Ba, omenaldia bukatutzat eman dute, omenaldi aski emotiboa, aurtengoa. Erraten dute urtetik urtera gero eta jende gehiago dagoela, gaur ezin zen inor gehiago sartu hemen. Presenen hitzekin bukatuko dugu, berak erran digu memoriaren alde pauso handitz eman direla, oraindik ere justizia haunitz egiteko dagoela, eta haiek erran duten bezala impunitatea da desagerrarazi behar dena, hor geratzen den betiko arazoa Melillan ere ikusi dugun bezala, gaurkoan guk hemen utziko dugu.